Kaixo, bosgarren gaian, Euskal Herriko industrializazioa eta haren gizarte ondorioetan, bigarren puntuaren kausa eta ondorioak aztertuko ditugu. Hau da, Bizkaiko industria iraultzarenak. Goazen ba, lehenengo kausa izango litzateke Bizkaian, bai, burdin mineral ez fosforikoa zegoela. Orduan, lehen gai ugari zeuden eta ez fosforiko izate hori oso garrantzitsua zen. Zergatik, hori zelako beharrezkoa zena bezemer bihurgailuarekin altzairua sortzeko. Eta gainera ikusten duzuen bezala aire zabalean zeuden eta ez lurraren behan. Orduan horrek erraztu egiten zuen lana. Beste alde batetik, zer egiten zuten ateratako mineralarekin. Mineral gehiena esportatu egiten zen Erresuma Batura eta bidaia hori baliatzen zuten gero bueltan ikatz merkea ekartzeko Euskal Herrira. Baliatuko zena lehen gai moduan erabiltzeko industria siderurgikoan. Gero bestalde, kapitala ere bazegoen. Hasiera batean, kapital hori itsas merkataritzatik lortu zen eta inbertitu egin zen ikusi dugun bezala mehatzaritzan. Eta mehatzaritzan esportazioarekin ere moskin edo etekin handiak lortu zirenez, hori gero ontzigintzan, garraioan, siderurgian eta bankan, hemen ikusten duzuen bezala, inbertitu egingo zen. Bestalde, itsasadarra ere egokitu egin zen itsasontzi handiak itsasadarretik sartu ahal izateko eta hemen daukagu mapa bat eta ikus dezakegu nola itsasadarraren ezkerraldean gaztelaniaz margen izquierda deitzen dena hemen ezarriko zen industria guztia eta estrategikoki ondoan meategiak zeudelako Trapagako haran honetan, bai. Gero, gogoratu behar dugu nola, Euskal Herrian burdinolak zeuden lehenagotik, hau da, bazegoen tradizio bat metalak lantzerekin eta langile espezializatuak orduan ere zeuden. Gainera, kokaleku egokia zegoen nazioarteko merkataritza sarean. Euskal burgesia gainera aldaketa eta modernizazioaren alde egon zen. Eta hemen ikusten dugu, zer gertatu zen 1800 eta bi urte lehenago, 76. urtean, bai? Foruak abolituak izan ziren, baina bi urte beranduago, 78an kontzertu ekonomikoa ezarri zen. Honek presio fiskal aula ezarriko zuen eta horiek abantaiak izango ziren burgesentzat eta beraien industrientzat. Honen adibide, nola, 1881 urtean Kanobasek arantzelen legea ezarriko zuen. Zer izan zen hori? Neurri protekzionistak ezartzea babesteko euskal industria. Bestalde, gogoratu, 1888 urtean, 88ko krisiarekin, 88ko hondamendiarekin, Kuba, beste kolonia batzuekin batera, galdu zuela Espainiak. Orduan, bertako indianoak aberriratu egin ziren, eta haietako askok, beraien kapitalak euskal industrian inbertitu zituzten. Lehen mundu gerraren neutraltasunak gainera etekin ekonomiko handiak ekarri zizkion Espainari, eta baita Euskal Herriari ere, izan ere, esportazio handiak diru kopuru edo kapital handiak ekarriko zituen. Goazen ondorioekin. Ondorio sakonak izan zituen industrializazioak eta arlo askotan eragin zuena. Lehenik, aipatu dugun bezala, bi industria nagusiak mehatzaritza eta siderurgia izan ziren. Eta hauetatik lortutako kapitalak beste industria batzuetan inbertitu ziren. Eta honek ekarriko zuen alde batetik ontzigintzaren agerpena, bertan inbertitu zelako, eta baita industria kimikoa. Desberdintasun sozialak. Hemen ikusten dugu nola, burgesia izan zen industrializazio horretaz, edo industrializazio horretatik etekina atera zuena, populazioaren gehiengoa eta langileria oso baldintza gogorretan bizi zen bitartean. Horregatik, honek langile mugimenduaren sorrera ekarriko zuen baita sindikatuena ere. Garai hartan sortuko ziren gaur egun dauden sindikatuetako batzuk. Adibidez, UGT, ELA edo CNT.
Industrializazioak ere hazkunde demografiko handia ekarri zuen. Alde batetik landa eremuetatik hirietara, baina baita ere Espainiako beste lurralde batzuetatik Euskal Herrira ere. Honek, batez ere Bizkaiko populazioa biderkatu egin zuen, eta populazioaren gehiengoa inmigrantea zen. Populazio hauetako asko, auzo berrietan ezarri ziren, eta hiriak desberdintasunaren erakusle bilakatu ziren. Zergatik, oso azkar eta planifikatu gabe eraiki zirenean, desberdinduta geldituko zirelako burgesen auzoak, batzuetan erdialdean edo periferiaren bigarren eraztunean, edo langileen auzoak, hauek fabriketatik gertu eta inongo zerbitzurik gabe. Gerora, aipatu behar dugu nola hasiera batean euskal nazionalismoa esango dugu goi burgesia honetatik kanpo geratu zen, baina nola gutxinaka hurbilpen bat emango zen. Eta azkenengo ondorio nabarmenena izango zen ingurumenarena. Izan ere, poluzioa eta kutsadura oso nabaria izango zen Bilbo inguruan.